Nik uste 3 urtekin nola hasiko nintzala ikastolan. Gela berdina 30 ikaslekin, junginala gora, 8. maila arte, eta gero ja hortikan atera ginen kanpoa, baina urte horiedanetan pentsa 3 urtekin hasi, eta 12-13 urte arte, kuadrilla sortu deu, ikastolak sortu gaitu gure ingurunia hor mugitzen jende horrekin. Guk 3 urtetan sartu ginen ikastola eta 14 urte arte gela bat izan genuen. Eta 10-etikan 8 terdi berdinak izan ginen 3 urtetatik hasi eta 14 urte arte ontzian aldaketatxo batzuk eta hor sortze dian erlazioak oso estua dira. Bai. Eta azkenian umezaroan bizi dituzun gauza batzuk betiako gelditze dira, ez? Gero topatzezean jendiakin halako bestelako eta konturatzezean da kasula bizipen batzuk elkarbanatu dituzunean eta gainaz izan dira bizipen asko, ze urte asko izan dira pertsona berdinekin, lotura estua sortze da. Eta tartean haserriak egongo zian baita ere, ez? Eta gero adiskidetziak baita ere, baina bai, lortze du, eskola berdinean ibiltziak hori lortze du. Gero aldaketa dator, nik usten dut, ez? Azkenean, ohitu zeanean, 11 urtez, pertsona igualakin ibiltzea, eta gero derrepente dator, sakabanak eta izugarri bat, ez? Dano jonginara batzuk Zauta, beste batzuk Donostia, beste batzuk ez dakiz zer, gero nik usten dut, desberdintasuna da, hola, adibidez, askok eta askok hori jon segitu deu bizitzen, eta beste batzuk igual ez horren beste, ez? Ez dakit bizipen hori ere badakaen bestiak, nik azkenean gutxio gehiago kalian jendia topatze dut eta, jarraitu ite dezu, ez? Baina bai, badaude loturak, naiz eta 5 urtean ikusi ez, hori. Momentu onak, momentu txarrak, ikasteko, daneako izan dugu ikastola. Guretzako izan zen, gure nukleua, itxia, eta ikastola izan da. Atera arte ja behin institutoa edo batxilergora jun arte, hau izan da gure inkluso esango nuke, topalekuak. Nun gehatuko geha eta ikastolako ikastola aurreko ondarretan askotan. Abentura asko ite genitu nor, txikitan, bustita etxea june bai askotan. Kuadrilla mantenitzen jarraitu dugu. Nik esango nuke kuadrillako ehuneko handi bat, gero beste batzukin juntatu eta hola, baina ehuneko handi bat 8. maila arteko gelakok izan gehala. Oinez ikastola oso umetatik hasi ginen etortzen. Hau eremu oso lasaia zen, horrek zer emate dizu, lasaitasun bat eta oinarri bat aurrea lasai egiteko. Orduan, zerbait esango banu nire umezaruaz, da ikastolak ordu asko izan zitula bere zatian, eta oso pozik izan ditzala. Eta nik usten dut orokorra zala. Herri txiki baten bizitziak badakar hori, nik uste dut independentziai puntu bat, eta bai. Zaila da aukeratzea bat, ze azkenian nik ikastolan nituen 11 urte. Eta 11 urte horietan irakasli asko pasa genituen, eta eraberian gutxi. Asko eta asko urte askotan eduki dituzula, eta zure aldatzen juntzea. Orduan, diplomatikoa esategatik esatea dakazu danetatik ikasi dezula, danakin azerratu naizela, eta danakin esperientzia honak edukitutela. Nik handereño usoai izugarrizko estimua diot. Danok berezi egintulako, eta eraberian taldean sentsazio hori pasatze zigulako, eta netzat hori nik uste dut, igual naizen bezala izan da oso garrantzitsua zen, ez? Nire individualitatea hola pixkat ondo identifikatuta sentitzeko eta lagundu intzialako, baina eraberian taldean ondo sentiarazte egintulako, ez? Demetrio izan da pertsona bat bere zintzotasuna eta bere zuzentasuna eraberen, asko markatu gaituna, baita ikastola baino gehiago
bizitzarako pertsona izateko bezala. Gero beste bat baita garrantzitsua netzako pertsonalki izan da Maixu Mikel. Izan zen pertsona bat lagundu ziana nei bastante, horrelagakoet. Txiki-txikitatik hasita, Andereño Mari Carmenekin hasi nintzen ni, eta bai, hortxe dazkat, ni egia esan irudi asko dazkat buruan, da beha ondo asko goatzet, eta aurrago Andereño Belen, Maixu Juanito, Mikel Maixua, bai, asko da, Demetrio. Nekaneren pasioa eta energia hori plastikan, inglesen, 30 ume, 35 umen aurren beha bakarrik jarri, eta egun baten esatia, hemendik aurrea dana inglesez ingo deu, eta euskerazko hitzik ez entzutia behai ingleseko klasetan netzako miragarria da, behantzat. Nola transmititu zigun artearekiko, eskulanarekiko. Nekanek egia esan gauza bereziak eman zizioan. Alde batetik ingleseako sarrera ehar bat, eta gero baita ere nola bizitze zituen gauzak. Guanik goguan dut, urte bat, nik uste urte bete bi urte egin genituen hor Kosta Taierrian plastikako klasiak, eta goatzen naiz batean eguraldi zoragarria zeolako, erabakizula terrazaterako ginela klasia egitea. Eta eske, guandikan goatzen naiz, igual hori da, ez? Ezarritatikan ateratzen zanez, nahi izugarri gustatzen zitzaiten, ez? Osea, nola jungo ginen terraza plastika egitea? Bai, junin ginen, eta egun hori guandiko batu ite dut. Orduan, bueno, azkenian, bai, osea, poliki-poliki bakoitza bere alia utzi digu irakasleak. Hor beti euki izan duet buruan, gustoko bezala, igualitia regresio puntu bat, 8. mailako gela guztia juntatu, eta polita izango litzakela egun bat klase Maixu Andereño desberdinekin, igual egun bat gutxitxo gehatzea, 3 bat eguneko topaketa bat, topaldi bat itia. Bai, polita izango litzake, eta nik uste Maixu eta Andereño ire asko gustatuko litzaiekela. Ikastola bizi nun, 3 urtetatik sartu eta 14 urtekin ateratzezean, ez da edifizioa, baizik eta proiektu batean lotura handia zen eukan. Proiektua aldatu inda, nik usten dut, oain beste egitura badaka, eta ni neu ere aldatu inaiz. Oain txikitan pasanunak, proiektu harrek erabat kondizionatu du nire bizitza.